atletismo azkenen ezautu nun nire lagun bategatik. Abia gaura lorren oso gona zan, Euskadi mailan, eta esan nun, venga probatuko, eta bertzen muz. Gainez nire gurasok baita esate ziaten txispa asko nekala, eta nekatu inbar nintzala etxeen ez ziteko zarat asko eta pixka nekatzeko. Atentzioa deitu zitena gehien bat lagunekin egotea zan. Ze futbolen bazeuden lagunak, baino enitzan oso ona eta orduan askore nun jolasten. Eta atletismon nola azkenen kirol individuala zan, nire aldetik ni joan, nahiz eta ez izan oso ona. Gehien bat nire laguna zeolako. Ni Madrilen jaiotako naiz, baina Euskadin ez eta hazi naiz, beraz ni euskalduna sentitzen naiz, baina nire odol jatorriak Felipenatarra dira, eta hortik dator nire behaiekin parte hartzeko obsesioa da baita. Nahiz eta nire ama bakarrik ezautu, nire bi gurasok hango dira, eta beti izan dut dei hoi nire jatorria nundi datorren ikusteko eta sentitzeko. Hasieran eskini ziaten Espainiko Federazioak behekin parte hartzea, baina nik nire burun banekin Filipenakin parte hartuko nuela, beraz hortikan ez estatu eta Filipenetako nintzen. Oleh Natapon dan Sungdion yang bersaing bersama dengan Ang Chengxiang dari Singapura. Gazte bat, azkenen nire aman situazioekin eta 3 urtekin piso akogida batea joan behar izan zuna. Eta gero 9 urtekin familia akogida batea joan nintzen, guain 3 bizi geha. Eta horiek izan dira bateze nahi kirol atletismoan, bultzatu jatena segitzea, apoiatu jatenak. Eta gero baita nire ama biologikekin kontaktua segitze teukitzen. Eta beak bultzatu zen Filipinetako selekzioakin parte hartzea. 2019ko urte hortan entrenatzaiez aldatu nunen, taldea aldatu nunen, pixkat utzi nahi nun atletismoa, eta nire entrenatzaile berriakin ikusi nuen motivazio emate zitela, emate zizkitela arrazoiak entrenatzen segitzeko, eta 2020an berriz segitu nuen atletismo egiten, eta hortikan aurrea ez da nekila marka hauek egingo nitula, baina behintzat banekin nire hobena nahi nuela eman, eta hortikan hasi nintzen, 2020 edo olako zoze. Azkenen entrenatzaile berriari esker lortu nuen berri zen motivazioi atletismoa bueltatzeko. Oantxo bertan bere punto fuertena hori da. Teknikoki oso fina da baia gainean, beti izan da fina, baina urtetik urteak gauzak pulitzen goaz eta ja akatsak ez diak hasi ikusten. Entrenamendutan, badaude, noski badaude, baina ja oso pulituta daka teknika eta hori da bere punto fuertena. Martín es un entrenador joven que está muy preparado. Quizá él también coincidió el momento de venir con la madurez del propio John. Entonces han conjuntado un buen técnico, un buen atleta y luego han ido viendo que todos los estímulos tenían premio y entonces, bueno, pues primero bajó de 14, luego 13,80, luego... Es decir, que ha llegado ya a unas cotas no solo de participación para ir a un gran evento, sino de ir allí y hacerlo muy bien. No pensábamos que alguien podía dispararse a estos niveles atléticos, ¿no? Cuando era tan... Siempre nos ha parecido excelente, pero de excelente, el atletismo es muy difícil estar arriba, muy difícil.
El atletismo vasco es un poco heterogéneo en cuanto a territorios y en cuanto a especialidades. Nos avala una tradición enorme, hablamos desde cuando la gente ve a Carros de Fuego, la película, pues ahí había ya un semifinalista, ¿no? Mendizábal, luego Ordóñez. Entonces digo que nos remontamos ya justo ahora, hace 100 años, al Estadio de Colombes en París, la tradición nuestra, ¿no? Yo lo he visto desde muy chiqui, desde muy pequeño venir. Era un buen atleta. Es un atleta muy bonito de ver. No es un vallista de 1,90 o de es un vallista, pero lo suple con una agresividad muy felino, muy rápido de movimientos, muy bonito de ver. Y le conozco desde chiqui, desde muy pequeño. Entonces he ido viendo su evolución. Pero bueno, en los últimos años ha sido exponencial, se ha disparado, ¿no? Y además se ha disparado y viendo que se puede disparar más. Es decir, no es que haya llegado, da toda la sensación de que puede, precisamente en una dinámica ascendente que no sé dónde puede, espero que no acabe nunca, pero que todavía tiene mucho recorrido por subir. Azkenaldin, ume asko gertuatzen zaizkit, ikustea, nola dituten gauzak, edo baita argazkik eskatzea, eta sentitzet baita behien erreferente izateak atela, eta azkenen esatie gurasoi edo entzutet esikin eituztela edo zeleno nahi beldurra ematen ziten metro bateko esi baten aurren jarri eta abiadura handiz pasa, baina ikusten nahi dira behintzat nire aldetikan, entrenatzez eta beldurroiek pixkat alde batea utzi eta daudela. Beldurrak nahiko fuerte jotzeu, baina entrenamenduarekin, konstantziakin, nahiz eta gauza batzuk sentitu, batzutan hanketan beste gauza bat dago, eta orduan sentimendu hori pixkat alde batea utzi eta aurrea jutea ikasiet. Beraz, bai aukiet beldurra huts egiteai edo lesioi beldurra, baina azkenen hori jokuan parte da, eta horrekin goaz aurrea. Nire ziklo olimpikoa ez da izan besteen ziklo olimpiko bezala, bestek bazekien igual borrokatzen zekaela postua edo nik oraindikan gaztea naiz, eta orain dela 2 urte arte nekin nola zetetxu jotzea nekan. Beraz, lehen urte arte bakarri saiatzen egintzen, alnun hoben egiten, eta aurten bai izan da pixkat bloketa jutea, konpetizio hoben eta jutea puntuk lortzea. Kontu honekin lan asko indez, psikologo deportiboekin. Ze leheno sentitzen nintzen beste baino askoze gutxigo suerte pixetekin iritsiana. Baina azken aldin bat gehiago bezala sentitu naiz. Hor ja bizion tunel esateana hartzen naiz, ja nire karrera ingot, nire abieuran, besteek ja ez duen porta, eta hoitxe beha. Azteko beha da, perfekzionista handiena. Nik ikusiet txapelketatik bueltan hegaldian ez dakit zenbat aldiz bere lasterketa analizatzen. Orduan, ja, motivazioi behak badaka, bere lehenengo kritikoa eta bere lehenengo ebaluatzailea beha da. Atletismo hasi nintzenetik beti amestuet noizbait olimpiadatan jutea, baina azkenen hoi izan leheno, amets bat. Oain helburua da, helburu bat hain naizena azkazalekin borrokatzen, oain ea jutegan edo ez ikusikoa. Nire ametxetan beti onda nire izena esaten, eta ni gra eta saludatzen, eta kitu esperientzia batzuk kolako, baina egon nahet egirazko olimpiada baten berotasun hori jasotzen.